Kaixo, Uxue. Kaixo. Arratsaldeo. Arratsaldeo, bai. Eseri lasai. Uxue, lehenik eta behin, zuri nola iritsi zitzaizun proiektu honetan parte hartzeko aukera? Bueno, horretik Paula eta doteko kideak ere ezagutzen dituen, eta aukera izan genuenean defizio egin proiektuan parte hartzeko ez genuen pentsatu, eta esan genuen mega aurrera. Eta enteratu ginen, ikusi genuelako sare sozialetan, esan zigutelako ere beste lagun batzuek, eta esan genuen aurrera. Gainera, zu ere esango dugu gazteen gai honekin bazaudela pixkatxo bat inplikatuta, zuk ere Tink izeneko kooperatiba bat duzu. Zer egiten duzu bertan? Sortu berri dugu kooperatiba, eta bertan egiten ditugu ere berrikuntza proiektuak, eta gehien bat gaztei zuzenduta. Laguntzen diegu enpresei eta beste erakunde batzuei gaztengana heltzen, eta ere partaidetza eta komunitatean oinarritutako proiektuak aurrera eramaten. Uxue, galderak egin dizkiogu Tibalti eta berak esan du orain arte egin diogun galderarik zailena izan dela. Zuretzat erresa izan da galderei erantzutea? Hasieran inkesta egitean izan zen jolas moduko bat, eta hartzen zinituen galderak, eta errazatzen batzuk aukeratzea, baina gero ondo hausnartzen eta pentsatzen, esaten zuen, ostras, ez dira galdera errazak, ez? Azkenean, etorkizunari begira, auskalo zer gertatuko den. Baina, prozesua izan zen, joko modukoa eta nahiko erraza, printzipioz. Gero beste gauza bada, ea nola erantzuten dugun, ez da, buruarekin edo bihotzarekin, ez da? Eta zuk esan diguzu, batzutan konturatzen zinela, egiarekin baino agian nahiarekin erantzuten zenuela. Claro, eske esaten dizute, nola irudikatzen duzu 2050 urtea, eta esaten duzu, hau gertatuko da, eta esaten zenuen, edo ez. Baina igual nire erantzuna zen gehiago, ojala ez, espero dut, etzuri gertatzea, edo hau desagertzea, edo horrelako erantzuna zen. Baina, ez dakigu zer gertatuko den. Gero badago beste zerbait, zuek hausnarketak ere egin dituzue, 100 gazte elkartuta, eta oso interesgarria izango zen, ez, zuen artean gai hauei buruz eztabaidatzea. Izan da lujo bat, ze elkartzen ginen, azkenean, normalean lagunekin ere eztabaidatzen duzu, ez? Baina izatea perfil hain ezberdinak eta bakoitza bere arazo edo gauzekin, eta ezagutzea gai baten inguruko beste baten iritzia eta indibertsoa izatea izan da oso interesgarria. Goazen ondorioak ikustera, goazen denak ez ditugu hartuko, baina joango gara pixkatxo bat aztertzen banaka-banaka. Lehendabiziko uste etorkizunari buruzkoa dela, oso okerrez baldin banago, nola irudikatzen duzu etorkizuna? Ez da, hori zen lehendabiziko ondorioetako bat, eta ikusten dugu, orain agertuko den bezala, 194ak dioela ekonomikoki familiaren mendekotasunik gabe irudikatzen direla. Paula, positiboa gara, Baikorrak izan gara, horretan gitzienez, espero, ez? Hori gitzienez, menpekotasun hori, 2050 urtera begira, 50 urte baino gehiago izan da, nik uste menpekotasuna gainditu behar dugula. Uxue, zu portzentaia horren barruan zaude erantzunetan? Erantzunetan baina oraindik ez naiz ekonomikoki independentea, baina lehen esan dizudana, ez? Galdera guztiak dira, hori espero dut edo nahi izango nuke ekonomikoki independiente izatea, eta gainera hori azkenean nire familian beti independentzian eta askatasunan eman digute hezkuntza eta gure kabuz bizi ahal izateko, eta hori gure profesionalki garatzeko gure burua ez, azkenean hori da espero duguna, eta bueno, espero dut. Bai. Hurrengoa, eta orain arte aipatu ez dugun gai bat, euskara hizkuntza bizia espero du edo irudikatzen du 193ak. Uxue, zuk aipatu diguzu honekin badaudela kontraesan batzuk, ez da? Bai. Ikusten dut oso erantzun positiboa, ez? 93a, eta nik ere irudikatzen dut euskara hizkuntza bizi bezala, ez? Baina gero esaten dut, irudikatzen dut, baina orain nolari naiz ni jokatzen euskararekin, ez? Ze azkenean nik baditut, nire lagun taldea, ni noaingoa naiz, eta noaingo lagun taldean ez dugu euskaraz hitz egiten, baina ikastolakoekin ere ez daukagu ohitura hori, eta azkenean badaukagu guztiok nahia euskara
hor mantentzeko, baina gero benetan ez dugu beti erabiltzen, ez, orduan, kontraesan hori, baina bai, nik uste dut ere etorkizunerako erronka bat dela, euskera ere, enpresa, talde eta gauza guztiak bezala digitalizatu behar dela, ez? Eta garaiontara egokitu, bai. Bai, Paula, ikusten dugu, kasu honetan ere, norbere barne hausnarketetarako balio duela honek, eh? Bai, guztiz. Guretzako, lehen esan duan bezala, helburuetariko bat beti da, hausnarketa hori sustatzea ez, eta batzutan gure buruari egiten ez dizkiogun galdera horiek, azaleratzea eta ea zer gertatzen den edo ea zer ateratzen den. Kuadrilla berarekin irudikatzen dugu gure burua demagun 60 urterekin, ezta? 182. Uxue, zu hor sartu zara? Bai, nik uste baietz. Baina, bueno, matiz batzuekin, ez? Azkenean, bai ikusten dudala, hori, kuadrilla berarekin, beti pentsatzen duzu, beti daukat, betiko kuadrilla hor etxean, ez? Baina, bai ikusten dudala nire burua, beste pertsona asko ezagutzen, beste batzuekin planak eta esperientzia ezberdinak bizitzen, baina bai ikusten dudala, irudikatzen dudala nire burua, beti kuadrillara bueltatzen, ez? Edo beti hor izaten. Eta ondoren, gure herrialdean biziko gara 181 dio. Herrialdea, Paula, zer litzateke, herria edo gure eskualdea edo Euskal Herria bera? Jarri gendun bizilekua, orduin bakoitzak agian eukidezake bere ikuspuntu propioa, baina gitzienez Euskal Herrian bizitzen 181 ikusten zen. Nik uste eta komentatu dugu gure artean, bidaiatzeko denbora izango dugu gaztetan, baina beti bultako gara etxera, eta gitzienez hori da gure helburua edo gure ikuspuntua. Azkenekoa, eta hau bai dela oso interesgarria, seme-alabarik gabe irudikatzen da 157. Ia erdia. Uxue, zu hor sartu zara? Ez zara sartu? Nahi baldin baduzu erantzun? Bai, ni sartu naiz. Bueno, zu seme-alabekin. Seme-alabekin, bai. Baina hori, azkenean, aurreko galderarekin ere, nik uste dut daukadala ere buruan nire referentzia dela, etorkizun batean, finkatzearen kontzeptu hori familiara ere ligatuta eta daukadan referentzia bakarra da, hemen, ez daukat familia edo finkatzearen kontzeptua como nomada bezala. Orduan, ere badaramat azken 6 urte hauek eskemak apurtzen eta gauza berriak deskubritzen, orduan nork daki ez, baina hori printzipioz ikusten dut nire burua hemen, semekin igual baina hori nork daki ez dakit. Bai, Paula, zuek nola baloratu duzue emaitza hau? Harritu gaitu, egia esan da. Harritu gaitu, ze gure ingurunean agian ez genuen olango erantzun bat izango, ez? Baina, eta bai beste hausnarketa batzuk atera dira. Zera, hau agian belaunaldi guztietan ematen den gauza bat da, eta hemen galdetegian 16 urteko pertsonak egon dira ere. Orduan, imaginatzen dugu 16 urteko jendeak agian ez dakila edo etorkizunera begira, oindino ez duela bere buruari hori galdetu, ez? Agian galdera potolo erortzen zaila momentu hortan, ez da? Bai, eta orduan esaten duzu, ez dakit, ez? Eta gero, nire inguruan beba da, 30 inguruko jendeak esan dago naiz, baina heltzen da momentu bat, non esaten duzu, ez oin gure dut, agian nire bizitzan ez dut hori baloratu, baina oin gure dut, igual, eta hori ez dakigu, hau ez da gure belaunaldiaren gauza arraro bat, baizik eta gazteengan gertatzen den aldaketa bat, ez? Eta denboragaz, nik nire burua ikusten dugaz seme-alabekaz etorkizunean, baina, ez dakigu,